Egun on guztioi, abertzale, ezkertiar, demokrata, gure senideak ahaztutzen ez ditugunok. Urtore bezala, honea etorri gea, errepresaliatu guztiei, omenaldi bat egitera. Donostiako frankismoaren, genozidioaren biktimen elkarteak urtero bezala, nahi izan du egun honetan omenaldia egitea. Batzuentzat, 1936. Urtea oso urruti dago. Eta beste batzuk nahi dutena da, oraindik ere urrutiago gelditzea. Inork ezer gogoratu ez dezan, baina mina hor dago, oinazea hor dago. Eta injustiziarekin min hori oraindik ere areagotu egiten da. Horregatik behar dugu egia, justizia eta erreparazioa. Talenik eta behin omenaldi hori hasiera bateko, pentsatu dugu hoberena dela gerra eta frankismoaren eragina sufritu duten bi pertsonei omenalditxo bat egitea. Gure artean ditugu gaur Marcelo Usabiaga eta Goio Batxiller. Mesedez, gerturatu zaitezte hemen kioskoren azpionetara. Elkarteko bikidek oroigarriak entregatuko dizkizueteta. Txalo bero bat, bi gure estatez dutelako. Lehenik eta behin Marcelo Usabiagari eman diote oroigarria, eta oraintxe bertan Goio Batxillerri emango diogu oroigarria. Gogoratu behar dugu Marcelo Usabiaga Alderdi Komunistako batailoi batean borrokatu zuela frankismoaren kontra, eta gerra ondoren ere gartzela zigor handia jasan zituela. Eta Goio Batxiller beraldetik Juventud Socialistas Unificadaseko batailoean parte hartu zuen. Bueno, mila esker etortzeagatik Marcelori eta Goiori. Eseri zaitezte, mesedez. Eta omenalditxo hunkigarri hau egin ondoren egin duen pertsonari, hain zuzen ere Amaia Zubiriari txalo bero bat eta ongi etorria. Zure aldamenia gizon buru soil bizar zuripak bimakuluren gania kale ertzian ikusi inora ezin joania tabera lortzan jakin agia inguratu nintzania limosna txopat eskatu zidan jainkoaren izenia zerbait emanaz egaldetu altzen modu honenia jaiotzatik alatzeukan ala baitzak hartu amenia erantzun ziren esemia ez nisasodian ubenia etzan burura asko etortzen horrela gamitzen ian limoz matxo bat eskatutzen hainkoaren izan ian eta jarraitu zu bere sanaz lengo gerrate den ian ni aurren xamarri biltzen itzen
alkoaren izenian. Bilotza bero eta burua, erua da doenia. Edo zein modu sartutzen da bat alako itxumenia. Atxekapeta bitez saminak, balatoz ondorenia. Eta inolaz batek bizia, utzitzen ez du berria. Limosna txoat eskatu bihar jainkuaren izenian. Limosna txoat eskatu bihar jainkuaren izenian. Y otros, los otros quieren que este año esté todavía más lejos. Todos sabemos a quién nos referimos, a partidos políticos en concreto. Lo que quieren es que nos olvidemos y que nadie recuerde nuestro sufrimiento. Pero el sufrimiento está ahí y el dolor se hace aún más grande con la injusticia. En consecuencia, necesitamos verdad, justicia y reparación. Bueno, ondoren honen guztionen inguruan hitz egingo diguna izango da pertsona bat nahiko edo oso ezaguna dana herri honetan eta baita ere unibertsitate mailan. Hain zuzen ere Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dugu eta era berian ere idazlea. Gurekin dago Fito Rodríguez. Salo bero bat berari. Heriotzak biologikoki berditzen baitu, ez politikoki. Irabazleen oinazea eta galtzaileena ezin baitira berdinak izan. Botere egiturek min ematen dieten minak ezeztatu egiten baitu. Botereak ezin du onartzen ez dituen minez galderarik onartu. Estatuaren zat, boterearen min izaera biztaraziko luketen minak bai lirateke mingarriegiak. Alegia, el Estado quiere incluso el monopolio del dolor. Horrela, nazio batuen erakundea agindutakoa ez du bete nahi Espainiako gobernuak. Eta bere justizia ministroak, Ruiz Gallardonek, 1977ko amnistiaren legea bertan bera usteko aholkatzen duen gomendioarekin ados ez dagoela dio. Orain, Nazio Batuen erakundearen giza eskubideen batzordeak Genevako Suizan 27. jardunaldietan Espainiako gobernuak frankismoaren krimenen inguruan izandako jarreren gainean egindako bi txostenak aztertuta izan dira. Eta alde batetik, Pablo de Grey, errelatore bereziak egindako txostena da, eta bestetik, giza eskubideen batzordearen desagertuen lantaldeak burututakoa. Biak zeharo kritikoak izan dira Espainiako gobernuak gai honetan izandako jarrerarekin. Eta 60 gomendio baino gehiago eman dizkiote Espainiako gobernuari zuzendu beharreko jitez eta indarrean ezarri ez dituen neurriez. Aber, a mí me detuvo Billy el Niño en el 76 y yo salí con la ley de amnistía del 77. Sin embargo, creo, y las Naciones Unidas también creen por medio de sus relatores, que la ley de amnistía del 77 debe ser revisada. Sin embargo, el Estado español se niega a ello. Nazio Batuen elkartearen txostenak, bete beharrekoak izaten dira, Espainia bezalako erakunde horren kide diren estatuentzat.
Eta Espainiako gobernuak hiru hilabete edukiko ditu aipatu gomendioak betetzen, zertan lagundu duen agertzeko. Txostenak bi izan dira, aurreko asteazkenean eta atzo ostiralean. Baina Espainiaren erantzuna, espero den moduan, ezetza izan da. España no quiere llevar a buen puerto las recomendaciones de los relatores sobre derechos humanos de las Naciones Unidas. España, al firmar su entrada en las Naciones Unidas, se comprometió a llevar a buen puerto esas recomendaciones y, sin embargo, no lo va a hacer. El gobierno español, por el llamado ministro de Justicia, es, por lo tanto, un gobierno que no admite las recomendaciones de los derechos humanos de las Naciones Unidas y que afianza la historia criminal del franquismo y de su posterior transición. Gertatutakoaren aurrera, frankismoen krimen aurkako kereilaren euskal plataformak pozik agertu bada ere, azkenean argi geratu da frankismok gozatu duen impunitatea. Eta Franco hil ondoren egoeraz txostenetan aipatzen direnekin ados guztiz ez egon arren, ez dugu guk egingo Adolfo Suárezek egin zuena. Badakizue, Adolfo Suárez transizioaren burua Alzheimerraz jota hil zala. Baina guk ez dugu inolaz ere oraingoz behintzat Alzheimerrik. Eta horregatik, pentsatzen dugu, errespetu falta dela giza eskubideak zaintzeko nazioarteko erakundeen gomendioak bete nahi ez izatea. Eta era berean, saldu nahi izan diguten balizko transizioari buruzko berzio bakarra ere, irenztarazi nahi izatea. Alegia, transizio hura eredugarri bezain adostua izan zela. Ez dute gogoratu nahi nolakoak izan ziren bigarren berrezarpen borboidarren sustraiak. Baina hor daude, errate ondorengo hitz bezain likitza den giroan. Eta hortan oinarritu da Espainia garaikidearen politika egiteko modua. Esta misma semana han agredido a un diputado catalán que quería celebrar la Diada en Madrid. Pero es que el año pasado pasó lo mismo. También les agredieron. ¿Y quiénes les agredieron? Pues unos fascistas que llevaban la bandera franquista tranquilamente, que fueron todos cogidos con vídeo y que no han tenido a partir de ahí ninguna consecuencia. Es decir, llevaban símbolos fascistas, eran de partidos nazis, ni se han disuelto sus partidos ni esos símbolos son perseguidos. Madrid es la única capital de toda Europa donde se pueden comprar todavía estatuas de Hitler, en toda Europa. Eso es Madrid, eso es España. Madrilen beraz, ez dute alderdi fascista espainiarrak legez kanpoko usteko asmorik. Espainiarrak direlako, eta finean, Espainian oraindik fasistek indar politiko handia dutelako. Beraientzat, adierazpen askatasuna egon badago noski. Madrilen, esan bezala, edozein simbolo nazi eros daiteke. ¿Qué argumento ha utilizado el gobierno español para decir que no va a cumplir lo que las Naciones Unidas les han dicho que tengan que cumplir? Es decir, los 60 puntos que deben llevar a cabo a nivel legal y a nivel histórico. ¿Qué argumento han utilizado? Pues que las Naciones Unidas se crearon después de la Segunda Guerra Mundial y que la guerra española es anterior a la Segunda Guerra Mundial, con lo cual a ellos no les, digamos que no les lleva, no va con ellos, ¿no? Claro, ese argumento es un argumento que no tiene ningún fundamento, porque según eso Hitler todavía podría vivir y podría seguir funcionando su simbología en toda Europa, y no es así. Hemen demokrazia zaindua, bezain zaindua, eraikina izan dute. Tokian tokiko arazo guztiak, bai nazionalak eta bai sozialak, indarrez etorren esker politiko gune erabakitzeietatik baztertzeko. Eta ondorioa denok ezagutzen dugu. Espainian kapitalismoak kolonizatutako ekonomia da, krisi gorrian dagoena eta jakina, langabezi tasa izugarri handia dazkana.
baina oraingo Espainiar estatutuan agintzen duten frankisten semea labek, Gallardón bera bezala, familia frankista baten hildokoa, neoliberalak omen direla jakina da. Madrilen Hitlerren estatuak erosten dituzten neonaziek bezala, egungo agintariek ez dute neotik ezer, betikoak dira. Neonazi deitutakoak berrikuntza gutxi duten moduan, aspaldi nahiko ezaguna dauzkagun naziak bezalako dira liberaloiek. Ultrak, alegia, ultraliberalak baino gehiago. Ultra utzak. Politikari naziak, Espainian. Eta horrekin, eta hoien aurrean, gu ez dugu etziko. Nazio batuen elkarteak, la Sociedad de Naciones en Suiza ha dado una serie de recomendaciones que España no quiere cumplir a pesar de estar obligada a ello. Ayer mismo en Chile quedó anulada la ley que protegía a los pinochetistas. En España todavía no han sido capaces de hacer eso y cuando se lo ha recomendado las Naciones Unidas se niegan a hacerlo. Pues haien aurrean aurkituko gaituzte berriro ere. Eskerrik asko. Oroigarri bat jarri du Goikoa jauregiaren aurrean Donostian frankistek fusilatutako ia 400 pertsonen oroigarri moduan. Gure elkartea urteak eta urtea ibili da horrelako oroigarri bat jartzeko eskaerak egiten, eta azkenean lortu dugu helburu hori. Bueno, ba, orain eskertuko genizueke denok batera jungo bagina Goikoa jauregira, han gure senideei, gure lagunei merezi duten lore eskaintza egitera. Gure horretik jungo dira elkarteko emakumea pankartarekin eta gainerakoak ba atzetik joan gaiten zen. Bueno, mila esker etortzeagatik. Jarraituko dugu omenaldiarekin eta lehenik aurreskua eskainiko diogu Donostiar representatu guztiei. Horrezko aurreskua.
Zorazki denok ezagutzen dezun emakume bada, zuzenean ere familian frankismoaren eragina jasan duena. Hain zuzen ere, frankistek bere aita eraman zuten betirako eta oraindik egia, justizia eta erraparazioaren zai dagoen pertsona bada. Zuekin, Pepi Berasategi. Kaixo jaun andreak, eskerrik asko da nahi etortzeatik, ongi etorri jadanak, oin dala bost urte hasi ginen, hemen gauzak eta eiten, eta hasi ginen etortzen honea, eta ordun itzein nahi zuten, zinegatziakin eta politikoakin, eta oso hitza onak, baino eina txarrak. Eta ordun nahi gindugu zerbait falta zala eskultura bat jartzea, eo bulebarrian, eo ingurutan, baino oire konsegitu deu dana. Eta ordun hemen daukau eskultura danen izenakin. Eta eskerrak udai zaintzarei eta bide honetik. Eta... Eta guen, un beso y una flor a todos nuestros seres queridos que los tenemos ahí enfrente. Eskerrik asko danoi etortzeagatik eta datorrun urtean hiur gaude hemen berriz elkar ikusiko dugula. Agur.